Pasai Antxoko ibaiondoko frontoian gaude. Makina berri batzuk, biosasungarri batzuk jarri ditugu. Kanpoan baditugunak ere, baina ikusi genuen egoeraldi txarra egiten duenetan aukera bat, alternatibo bat eskaini genien erabiltzaileei, eta horregatik jarri genituen makina hauek hemen frontoi barruan. Erabiltzaileei lehendik ere ematen genien orientazioaz gain, nahi genien beste aurrez aurreko pertsonalagoa zen zerbitzu bat eman, orduan jarri dugu asteazkenetan, egun bat 10:00-tik 11:00-etara, ibaiondoko frontoian, errutinatxo batzuk prestatzen ditugu, edo bestela makinaren erabilerari buruzko aholku batzuk ematen dizkiegu, eta horretarako sortu dugu karpetatxo hau apuntatzeko edo egin beharrekoa, saioak osatzeko. Amaitzeko bestik ez hemen gaudela, animatu, probatu, gutxienez makinak erabiltzea, ikusiko zute makina interesgarria diala, ez dutela gehiagin ekatzen ez dara, eta ondo pasako ez dutela, nik ustez. Hori da, eta erabiltzeko erraza diela, eta laguntzari behar izan izko, gu hemen gaudela, edo zertarako.